Argitaratzen diren informazioak eta iritziak hein handi batean mendebaldeko edabide eta gobernu batzuen eskuetan daude. Horregatik, Siriako gerrari edo Venezuelako egoerari buruz argitaratutakoak gertaeren bertzio bat baino ez du islatzen. baina, azken urteotan herrialde jakin batzuetako edabideak informazio nagusikeria hori austen hasi dira, bai eta mendebaldeko zenbait ikusle eta entzulerengana heltzen ere. Egoera ikusirik Ameriketako estatu batuek eta Europako batasunak erabaki dute edabide horiei bidea izta. Eta an irango izpan TV gaztelaniaz eta prest TV ingelesez kateak eta arkiba sateliteen parrilatik atera zituzten. Halaber, Espainiako gobernuak hispasat satelitetik eta Madrilgo Autonomia Erkidegoko TDT emanalditik kendu zituen. Horrez gain, kate libanoarra nailzat eta Arabsat sateliteetatik egiptoarra eta arabiarra urren ez urren ezabatu zuten, eta Ameriketako estatu batuetako estatu departamentuak terroristatzat eta antisemitatzat josuen. Aldi berean, baina, mendebaldeko gobernuak eta erabideek txalotu egiten dute Aljasira, katarreko monarkia absolutuaren katea, zeinak urteak daramatzan siriako gobernuaren aurkako talde armatuei laguntzen. 2008ko martzoan, Argentinako egungo gobernu eskuindarrak estatu horotako telesurkate Telebista Digital yeah, irekiaren TDA asko siglak emanaldi publiko eta doakotik kendu zuen. Azkenik, duela hil batzuk etzesuriak eragile atzerritar gisa agertzera behartu zituen Zulabor Sputnik eta rusiatu kate rusiarrak. Horrek, berez, eragotzi egiten die beren kasetaritzalana erakunde publikoetan gauzatzea, kongresuan, esaterako. Interneten, berriz, Google Multinazional Estatu Batuarrak rusiatu deiedabidearen albisteak bere bilatzaileetan idaztea zigortu egingo zuela garrizuen, zuen, eta Twitterrek betoa jarri zion aipatu katearen publizitate guztiari. Olako zeak dira prentza askatasuna eta iritzian iztasuna. Made Nato.